Aizu ze gogoak genituen hau esateko, arratsaldeko 7 puntu puntuan, eta Bilbon gaude, Bilbon Kobetamendi mendian, eta hemen zabaltzen da lagunok Bilbao BBK Live jaialdiaren edizio berri bat. Eta gu anbiziodun pertsonak garenez, esan dugu goazen aurtengoan ere erronka hau hartzera eta beste behin Kobetamendira etortzera BBK Live jaialdi honekin bat egiteko. Gure urteroko zita da kasi hau, eta aurten ere ez genuen hutsik egin behar, ikusita ze kartel puska geneukan aurtengo edizio honetan. Bueno, gaztean zaudete, Gazte Irratian, eta hemen entzungai duzuen hau FM bidez emateaz gain ez ahaztu ikusteko moduan ere bazaudetela, hau dena YouTubeen ematen gabiltzalako. Sartu Gaztearen YouTube profilean eta seinale hau ikusteko moduan ere izango zarete. Sekulako saio puska dugu prest lagunok, ze hemendik gonbidatu asko pasako dira gaur, artista oso entzutetsuak, panorama gertukoko artista asko eta baita nazioartean mugitzen direnak. Beraz, egia esan, gaurkoa bero dator, baina lehendabizi saio hauei zentzua eta arima emango dien, edo dieten lagunak hementxe dauzkat. Ni Ibon naiz eta nire ezkerretara Alain Perez, arratsaldeon. Arratsaldeon Ibon, kaixo. Beste behin BBK Liveen, ja zenbat urte dira elkarrekin? Ba, urtetxo batzuk badira, eh? Jo, eh. Bai, baina pozik nago, egia esan, aitortu beharra daukat, zertxobait urduri nagoela, gaur, jende paseo latza daukagulako hemen aurretik, gaur jarri digutelako Gazteako zeta toki pribilegiatu batean, eta ez gaude ohituta egun normalean, EITB-n Miramongo egoitzen egoten gara bakar bakarrik lasai-lasai patxada batekin, eta gaur beste bibrazio batzuk nabaritzen dira hemen. Ba, ez dakit kamerak erakus dezaken oraintxe bertan jendearen etorrera, baina kamera mugitzen badugu ezkerraldera, ea mugitu Mugitu dezakegu kamera, Ze, ikus dezakegu ze jendetza datorren oraintxe bertan 7:02 dira, eta ja jende asko ari da sartzen Kobetamendiko gune honetara, eta gu gaude justo sarreran. Hemen gaude, BBK Liveko sarrera arku hori pasa, pulserita edo eskumuturrekoa erakutsi, eta bertan kasi-kasi, beste hainbat enpresen gunekin batera Gazteako txokoa jarri dugu aurtengoan, agertoki nagusiaren atzekaldean bizkarrean, beraz, gaude, esango dugu punturik beroenean. Bai, etortzekoak baldin bazarete, pasa zaitezkete, hor, Vueling eta beste stand batzuetatik merchandising guztia hartu eta bukaeran Gazteako zetetik pasa, agur bat egitera. Eta guk ere mertxa daukagu, Gazteako tote bajak dauzkagu hor, tote bat Bai, gainera, pilo jendea emateko. hasi da ja lapurtzen, eh? Jendea Bai, jendea gainera, hasieran, eskatuta, gero ja eskatu gabe, eh? Hori da. Ari dira Bai. hartzen, baina hartu lasai. Hor hitz egin du hirugarrengoak, eh? Aulki honen, aulki bat hiru hankekin, posible da. Ze hementxe daukagu. Iraia Cambra, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta Iraiaren lehendabiziko Bilbao BBK Live jaialdia, Bai, oker ez bada naiz, Iraia. Bai. Ze impresio? Jendetsua, jende asko. Ez nuen hola espero, esan beharra daukat, argazkiak ikusi nituen, estalkeatu nuen lehengo urteko argazkietan. Osea, zure lehendabiziko BBK Livea da. Bai, ez naiz inoiz etorri ez ikusle bezala, beraz. Gogotsu, gogotsu, gogo askorekin. Bueno, musika asko entzungo dugu gaurkoan, musikariak hemendik pasako dira baita ere, gonbidatu asko espero ditugulako, eta bertaratuko diren lagunak ere izango ditugu, ze hemen dagoen jende paseoarekin mikrofonoa sartzea guri gustatzen zaigunarekin, Alkatxofazo bat. gaur ere egingo dugu hori, ez da? Hala ere, lehendabizi goazen kokatzera, 3 egun ditu BBK Live jaialdiak, osteguna gaurkoa, bihar ostirala, eta larunbatean amaituko da saltsa guztia, eta gaurko egunean izango dugun hori laburbiltzea ere interesekoa zaigu, ze artista pasako diren, ze kontzertu ikusiko ditugun, eta horretarako goazen laburpen txiki bat egitera. Hauek dira gaur ostegunean ikusiko ditugun kontzertu horietako batzuk. Adi. Trip hoparen aitzindariak Massive Attack taldea oso kontzertu gutxi ematen ari da, eta hemen izango ditugu gaur gaueko 11etan agertoki nagusian. Eta adi gaur Valentziatik datorren Jimena Amarillo artistarekin irudi gogor horren atzean letra xamurrak ezkutatzen direlako 10:05 gutxiagoan Bifiterren. Eta Bizkaia aldetik berriz herritik atera dira Xinoba taldekoak, oholtza gainean eskarmentua duen banda hau, oraintxe 7:40 eta laurdenean San Miguelen izango da. Ezagutzen duzu Shy Girl, artista britainiarra bere doinu kluberoak astintzera dator gaur, Club Shy deituriko saioan, goizeko 2:10ean txiki eszenatokian. Estatu mailako pop berriaren promesa da Zen Zenra eta bere estiloa erakustera dator beste behin Kobetamendira 8:30etan nagusian. Ba hortxe duzue laburpen bat, hori puntatxoa baino ez da, eh? Bai. Izeberg horren punta, ze gero beste artista askoz gehiago daude, eta hori da guk egin dugun halako filtroa, filtrotxo bat pasa diogulako kartel erraldoi honi, ze egia esan hemen hastea eta dena ondo menperatzea ere kosta egiten zaigu hori egia da. Oraintxe bertan 7:05, irratian gaude, baita YouTubeen ere ikusgai, hemengo seinale guztia ematen gabiltzalako Kobeta menditik, Bilbao BBK Liveetik, eta gure lehendabiziko gonbidatua iristear da, esan digute ja bidean dela, eta gainera sekulako sona irabazten ari da azkenaldian, protagonista hau. Ez dakit entzuleok ezagutzen duzuen Jimena Amarillo artista. Ba, Jimena Amarillok, bere izena pixkanaka pixkanaka egin du pandemia ostean, eta bere diskoekin eta jendearen bihotza konkistatzea lortu du, eta gaur BBK Liveen daukagu Jimena Amarillo, Valentziatik Bilbora. Entzungo dugu bere kanta bat, eta gauzak ondo bidean Jimena hementxe izango dugu set honetan, eta ea zer kontatzen digun. Primeran. Lehendabizi esango dugu, Go Lesbians Go, eta gero berak esan dezala guztia, eh? Gaztea, BBK Live jaialdian. Hola, Jimena Amarillo, buenas tardes. Hola, sí. Hola, Te hemos pillado así rápidamente y ya estás aquí con nosotros. Estamos en directo, todo es en directo. Bueno, txalo bero bat, gurekin Jimena Amarillo. Ole, ole. ¿Qué tal estás? Pues bastante taquicárdica, chicos. Sí. Acabo de llegar y estoy como ubicándome en este espacio, pero Y es además no increíble. ayuda a tener que venir aquí corriendo, Total, ¿no? o sea, estoy Ya. mazo agobiada, pero en 5 minutitos se me pasa. Con Perfecto. nosotros se te va a ir ya todo, eh? Sí. Esan Sí, digute sí. iritsi berri dela, lantaldeko jendeak esan digu, eta claro, hartu dute Jimena Amarillo, hementxe Bai, hona ekarri aparkatu dute. dute. Zapi bat bezala. Hementxe jarri dute gainera Ez eserita. daki ze irrati santutan dagoen ere, ze aurpegi bat jartzen dabil, no nos entiendes nada, ¿no? Nada, Pero ni sí, una lo palabra. estáis inventando todo. No te han avisado nada de nada de que es una radio en euskera ni Sí, nada, ¿no? sí, Ah, vale, pero vale. Ah, vale, vale. Me hace Bueno, ¿qué tal, Jimena? Hoy tienes conciertazo aquí a la Sí, noche sí, en Bilbo y no es tu primera vez en Euskal Herria. ¿Te gusta esta zona? Y yo creo que A mí la gente vasca me entusiasma, o sea, todos mis amigos madrileños son vascos, a mí un flequillo milimétrico me flipa, entonces yo creo que este es mi sitio, porque encima hay un montón de lesbianas con flequillo que mide 2 milímetros, entonces ese es mi target Bueno, y total. Samantha Hudson dijo que Bilbao... Viene Sí. mañana. Samantha Hudson dijo que Bilbao es una de las ciudades, creo, que dice que hay más bisexuales y lesbianas Tía, por te metro lo juro, cuadrado. pero de verdad, encima lo que siempre digo yo, en Bilbao son lesbianas aleopardadas con flequillo, en plan, te lo juro, es que son como la cosa. Y Oye, nada, estábamos pensando cuánto ibas a tardar en decir la palabra lesbiana y Nada, unos no he tardado segundos. nada. Me he quitado el nervio y ha salido lesbiana de mi boca ya. Pues imagínate en el escenario, imagínate. Ya, en ese caso, eres muy abanderada del colectivo, ¿te gusta? Hombre, es que soy muy lesbiana, ¿Estás ¿qué voy a decir si constantemente no? dando Sí. mensajes de ese tipo o prefieres Sí, estar a ver, no a es otro como nivel, a un otro mensaje, grado? es como que me sale porque es mi jerga del día a día, entonces no considero que es como ninguna predicación ni nada, simplemente es como mi lenguaje de... Yo en casa digo lesbiana todo el rato y a mis amigos les llamo lesbianas, entonces me sale solo, sí. A mí además, perdón, me han chivado que sueles decir que vives de ser lesbiana más que de ser cantante. Así es. ¿Cómo va ese balance ahora? No, a ver, eso es una coña que yo siempre digo. Pero sí, siempre digo, si yo no fuera lesbiana ni hubiera empezado a hacer covers en plan de lesbianorra, no estaría aquí tocando. Entonces es como, obviamente soy lesbiana y soy cantante a la par, pero soy cantante porque soy lesbiana y soy lesbiana porque soy cantante también. Es como lol. Sí. Bueno, baten batek ez baldin badauka fitxatuta, Jimena Amarillo gaur izango dugu Bifiter agertokian, esan dugun bezala, karpa horretan, 9:55 gutxian. Estás hoy en la carpa de Beefeater a las 9:55. De repunts, es que menudas horitas, chicos, Claro. estoy tan nerviosa. No sé si has estado alguna vez en esa carpa. Nunca he venido aquí, Claro, ¿eh? nosotros hemos estado todos los años aquí en el Bilbao BBK Live Vas y a la flipar. carpa se peta, No, es claro, una cosa yo increíble. la acabo de ver sin gente, con gente tiene que ser la hostia. Claro. Un hervidero de mariscos también, pero bueno, Fuerte. está guay. No, la cosa es que tú tienes un público bastante nicho y es verdad que un festival como el Bilbao BBK Live o otro cualquiera sirve también para igual atraer a nuevo público, otra gente. ¿Tú crees que eso va a pasar? ¿Te Yo interesa es también que coger otro tipo de público? No tengo ni idea, es algo en lo que no estoy pensando un mínimo el día de hoy, simplemente como que quiero pasármelo bien, van a estar mis amigos, gente vasca, lo que me gusta, entonces como que si empiezo a pensar qué gente viene, qué no, qué tal, me rayo. Entonces yo simplemente como que quiero plantarme como un funko, hacer lo mío, pasármelo bien, que a la gente le mole y punto. Pa'lante. Y ya está. Ikusi dugu sarean bideo bat, bere bideo bat, Jimenaren bideo bat aipatzen festival askotan, banda heterosexuala baldin bada, banda horrek oso erraz duela publikoa irabazteko, baina aldiz, baldin bazara queer den artista bat, askotan zure buruari zentsura moduko bat jartzen diozula mezu batzuk zabaltzerako garaian edo jokatzeko garaian, ezta? Estamos comentando, Jimena, que hemos visto un vídeo tuyo en la red, en un medio de Te he comunicación. entendido, ¿eh? ¿En serio? Sí. Ese que digo que hay muchas bandas heterosexuales y tengo que cambiar como mi cosa Exacto. o algo así. Ostras. Aquí yo creo que va a pasar algo de este estilo o será como un día de prueba para ti, ¿eh? Porque sí que ¿Tú hay... crees? No me cagues, maricón. Hombre, The Prodigy, Massive Attack. Es que no soy lesbiana, chicas, no tengo ni idea de eso. No sé quiénes son. Guk ere justo esango dugu, baina bueno. Qué mal, qué Lanan gabiltza. Tampoco nos no. pilla mucho por edad y es verdad, pero bueno, oye. Ya, no sé, va a ser tan loco. Es Oye, que no sé. Has comentado que tenías muchos amigos aquí en Euskal Herria. Total. Y controlas un poco el panorama musical vasco. A ver, no. De hecho, os voy a contar un secreto y es que yo me estaba preparando una versión de una canción que al final, finalmente no la voy a cantar porque el idioma me es imposible y no quiero cagarla. O sea, no quiero ser una lesbiana que canta una canción en vasco mal y que se viralice porque ya estoy harta, ¿no? De Pero de se esos puede saber TikToks. cuál es la canción. Negua joan da ta. Iba a cantar esa, no me jodas. Qué Sí. Esto no se pena. hace, Bueno, tía. lo digo para que me vuelvan a invitar aquí. Eso es, vale, a estos perfecto. lares Te la y yo aprendas la mejor, cante, ¿no? Sí, pero porque yo venía, en plan, he estado a punto, la tengo en el setlist. Pero he decidido quitarla porque me he cagado. Joder, Ba, justo qué kantu horren pena. bideoak zeinu hizkuntza dauka. Ja. Igual, en el vídeo de esa canción practican también el lenguaje de signos en el Heavy. videoclip. Entonces igual, Wow. si controlases ese lenguaje también Sí, te valdría Pues para es esta que tarde. yo no, una no puede todo. Una no puede todo. No puede dar a todo. Pero la próxima vez que venga, la cantaré. Oye, ¿cómo te ves ahora mismo? Es verdad que en muy pocos años, de repente has pasado de ser una artista completamente desconocida a que cada vez más medios se hagan eco de tu música, estés en más sitios. ¿Cómo has llevado ese ascenso en tan poco tiempo? Pues yo muy contenta, la verdad. Yo es que siempre digo que no me entero de las cosas. Yo como que vivo tanto en la tierra y con los pies en la tierra, y cuando me pasa algo como gigante y enorme, como que no lo concibo, ¿sabes? Es como, vale, he tocado en el FIB, habían 4.000 personas delante, vale, ok, no sé qué. Y luego como que pasan unos meses y digo, hostia, hice esto, qué heavy, tal, no sé qué. Pero en el momento, tía, me cuesta un montón como darme cuenta de lo grande que es la cosa que estoy haciendo. Pero bueno, me gusta más así, que subirme Más un poco fácil la para parra. llevarlo, ¿no? Sí, Claro. sí, sí. Yo además te quería preguntar una cosa, porque hemos leído que gracias a una mención que te hizo Aitana en su cuenta de X, en tus fans empezaron a subir. ¿Eso Que cómo me meo. fue para ti? A mí es que esas cosas me la pelan, chicos. Sí, ¿no? O sea, es que ni me acordaba, no lo sé. Sí, también me dijo el futbolero, ¿cómo se llama? El ¿Pedrerol? No, De fútbol no nos hables, de fútbol no entendemos. Como que dijo en una entrevista que le gustaba mi música. ¿Cómo se llama? Este del fútbol, coño. Es que soy lesbiana. Es un jugador de fútbol, No, el un entrenador. A ver, estamos en la ¿De qué Eurocopa, pero equipo? tampoco controlamos la Eurocopa. El Quique, hostia, soy tan mala. No sé, uno muy importante, el entrenador de la selección española. No lo sabéis ni vosotros, o sea. Nosotros. Bueno, pues Es una eso, que radio musical, me ha ¿eh? pasado. Estamos en un espacio seguro. Eso es. Jimena. Que me han pasado esas cosas, pero que a mí eso es lo que menos me importa de todo. O sea, me hace gracia, la palabra es gracia. Me hace gracia, yo hago memes, tal, sí que es verdad que aviva, ¿no?, mi promo, porque es súper chulo. Pero a mí lo que me importa es que me escuchen los míos, el público que a mí me gusta y así. Pero cuando esas cosas pasan, pues me hace mucha ilusión, pero como que no me lo tomo en plan, ¿sabes? Tan personal. Porque Jimena Amarillo oso gaztea da. Esan dugu lehen, Irailaren kasuan, zure kasuan, iritsi berria zarela festival handi batera, zure 21 urtetxorekin, eta berak, zenbat ditu, 23 urte ditu, ¿Cómo se llamaba, tía? Me estoy rayando. Enrique. Enrique. ¿No? ¿Cómo se llama el del fútbol? El entrenador este. Espainiako me dicen Luis Enrique. Luis Enrique. Ole. Claro, si me dices Enrique primero no me aclaro. Hostia, yo qué sé. Luis Enrique. Sí, nos lo ha chivado Paul, el técnico, es que Ole, es heterosexual. Menos mal. Bueno, Jimena, estábamos comentando que eres muy joven, 23 años, ya tienes 2 discos, Total. Lo haces todo en casa, super do it yourself sí, y todo este rollo. Literal. ¿Y tienes alguna ambición a nivel, no sé, grabar un disco en LA sí, total, o hacer una gira internacional? Me has leído la cabeza. Sí. Coachella. Es lo que voy a hacer. Sí, sí. Quiero grabar el disco fuera. Voy a hacerlo. ¿Sí? Es verdad, no estoy mintiendo. ¿Pero ya estás tramitando el asunto? Sí, sí, yo ya tengo mis demos, mis cosas. ¿En serio? Y quiero irme fuera a grabar. Yo vale. ahora quiero internacional. Pero ¿A dónde? de aires, no me ando con tonterías ya. Sí. ¿A dónde quieres ir? Yo qué sé, pues un Miami de repente, ¿no? Me encantaría. Sí, loco. Estaría guay. Los Ángeles, Aitana. Mundo sí, reggaetón también. Mundo reggaetón. Va a pasar, no tanto, ¿eh? Porque, bueno, yo qué sé, yo quiero de todo, experimentar probar de todo. Pero a mí el inglés no sé, pero bueno, a saber lo que sale. Bueno, ba, gurekin Jimena Amarillo, guretzat plazerra gure saio berezi hau ostegun honetan artista honekin zabaltzea eta valentziar hau izango duzue gaur bertan esandakoa Beefeater karpan, arrazoia hau karpan, karpa bero horretan, karpa madarikatu 10:30 gutxiagoan. Jimena Amarillo, eskerrik asko. Ole. Negua joan da ta. Cállate, que me siento fatal por no cantarla, coño. Que me sabía la letra. Eskerrik asko, que vaya bien. Bueno, pues muchas gracias. Eskerrik asko, muchísimas gracias. Nerviosa, ¿vale? Y mucha suerte. Eskerrik asko. Agur. Y todo esto, hau guztia, barkatu, hau guztia irrati bidez entzun dezakezu eta YouTubeen ikusi ere bai, sartu Gaztearen profilean YouTubeen eta hau guztia ematen gabiltza zuzenean. Ernest, gonbidatuen zurrunbilo hau hasi baino. Gaztea BBK Live jaialdian. Eta 24 minutu eta entzun duzuena Martin de Marte banda zarauztarra da, Martinen proiektua, baina banda bezala aurkeztu dute eta Bobby's Lesson kanta entzun dugu beraien migajas azkenengo EP horretatik. Gaur justo ateak zabaldu ditu festivalak eta ateak zabaldu orduko hemen zeuden bosterdietan, ordu oso konplikatua, ze claro, jende oraindik iritsi ez denean kontzertu bat eskaintzeak ere badu berea eta arratsaldeko bosterdietan eskaini dute kontzertua Martin de Marteko lagunek. Gauzak ondo bidean iritsiko dira eta hementxe eseriko dira edo eseriko da Martin bera gurekin hitz egiteko, baina begira nor daukagun gure alboan, ze berak ere ezin zuen gure saio berezi honetan hutsik egin, Gazteako familiako parte delako B aldea saioko kolaboratzailea da baita ere, eta esan dugu Martin de Martek gaur zabaldu duela festivala, baina festivala atzo zabaldu zuen Alaik, arratsalde on Alaik. Kaixo. Kaixo. Zer moduz zaude? Oso ondo. Ja Esan dugu, berez festivala gaur hasten dela, baina zuk atzo zabaldu zenuen non eta nola? Kanpinen ongi etorri festan. Bale, zinta moztu zenun zuk? Ez, gelak. Ah, gelak. Gelak pintxatu zuen ni baino lehen. Esan zan gela, 7:00 9:00, ni 9:00 11:00 eta gero Dinamarca, ordu batak arte. Baina konta iguzu, zer da, kanpinean zabaldu duzue festivala. Bai. Mundu guztia badaki festival on batek kanpin bat behar duela, Bai. baina ez genekien kanpinak halako set bat edo halako agertoki bat behar zuenik. Ja, Akelarre deitzen diote. Bai, emateunez, osea, nik genekin, baino beste urte batzutan in omen da, geatu omen zan, eta aurten berriz bueltatu ala bezala. Bueno, hoi iruditu zait behintzat, saretan ikusi nolakoan, en plan, jendea esate, buah, bueltatua, ez dakit zer. Nik enukan ideik, enaizelako ez da inoiz kanpina joan, claro. Baina nabaritu duzu kanpinak nortasun propioa daukala, ez dakit, hango jendea, urtero joaten den jende horietakoa dela Pinta dauka, bai, ez? Bai, kriston fauna montatu zan hor, pintxadan, bai. Bai, ez, esaten gabiltza nahiko tribua dela kanpina, Bai. nola ikusi zenuen zuk hori? A ber, eske denetik zeon. Osea, ni pintxatzen hasi nintzenen jendea oraindikan iristen ari zan. Osea, konbo kurioso bat zeon. Zeon jendea ja dena montauta dantzatzen, eta zeon jendea, ba, bere aulki, nevera, esterilla, mierda guztiekin iristen. Eta guk kokatzeko kanpina nun dago, esan nahi dut, ez zuk, zuzeneko hori nun egin zenuen, hemen behan dago, ez, nik kanpinean ez naiz Oso inoiz goran egon. dago. Oso goian. Mendi puntan dago, punta puntan. Hau baino gorago. Bai. Osea, atzo enteratu nintzen jendeak busa hartzeula, festivala daon tokitik kanpina iristeko. Oinez ezin da jun, osea, bueno, oinez jun dezakezu, claro, baino a ber Hala iriste ere, zean, zorteko bazu jende oso fresko ikusi duzula, ze imaginatu pintxada hori larun batan tokatzen Bai. zaizula. Ja, bueno, Zombi artean izango zen hori, eh? Usaiak, ja. Egongo ja. Osea, gaur atxalden bazeuden, bihar egongo ja, etzi re bai, eta atxalden dia, ba, justo hemen kontzertu hasi baino lehen. Tokau zaizu dena garbi, dena txukun, Bai, dena ondo jarrita. Bai, jende hauendikan sano. Eta Alai, zure asmoa da festival honetan izatea, BBK Liveen 3 egunez, oker ez bagabiltza. Bai. Baina Nik etorri behar nun. ikusle bezala. Bai. Eta zer ikusteko asmoa daukazu? Gaur hasten da movida hau guztia, baduzu ja zure aplikazioa edo zure agendatxoa ja eginda zirkulotxo gorriekin. Bai, nere taula itet. Osea, taula oso hartzet eta nere ordutegi alternatiboa itet. Orduan, daukat konflikto oso potolo bat aurten. Ze netorren gehien bat No Name eta Junglengatik eta batea dia. Guau, hori askotan pasatzen da, zergatik egite dute beti? Ba, lehenengo aldia pasatzen zaitela hemen, Bai. Bai, bai, eta kriston mina egin dit, ze justo bi horiengatik netorren gehien Eta hori larun batean da. Bai, bai. Baina, bueno, nik uste, a ber, No Name Chicagoko rapera bat da, orduan, ez dakit, Jungle, ba, Inglaterrakoek izan da, ba, ez dakit, pentsatzen dit, igual noizbaiten berriz ikusiko ditut, ez dakit. Ja. Ez da lehendabiziko aldia hemen, baina Bilbao bai. BBK Liveen, zaudena, beste urte batzutan ere egon zarelako, Bai. bisitari bezala, Bai. ikusle bezala. Zer dauka Bilbao BBK Livek beste jaialdi batzuk ez dutena? A ber, ni basoan oso zalea naiz, imaginatuko zuen bezala. Gure bai, hombre. Bai. Orduan, ba, ez dakit, basoa bezalako espaziok ez ditut beste festival batzutan hola ikusi. Bueno, gainea, osea, ba, oi, elektronika gustatzen bazaizu, oso programazio ona dago, baina eske gainea baso barrun, eske maravilla da. Lekuak harrapatu egiten zaitu, Bai. Bueno, Alai, eta zure anbizio horien artean edo zure etorkizunera begirako horien artean, claro, hemen agertoki asko daude, Akelarren probatu duzu aurten, Bai. baina aurrerago. Ez dakit, non ikusten duzu zure burua? BBK Liveen ze agertokitan edo ze festivaletan, ze ematen du hemen gabiltzala modu endogamiko batean BBK Livei buruz hizketan bakarrik, baina egia esan ondo dago mira zabaltzea eta zure burua beste leku batean imajinatzea. Baduzu fokua jarrita? A ber, amesten jartzen banaiz Sonar me flipa. Ole, ole, honek badaki zerbait. Bai. Baina, a ber, hemen basoan, bai, gustoa joko nuke. O lasaien, lasai be gustatzen zait. Lasaieko la pintxada motel baten ideia asko gustatzen zait. Bai. Beraz, 3 egun dituzu aurretik, Alai. Hemen parean dauzkagu food truckak, asunto guztiak, edaria jana, ondo elikatu, ondo edan, ur asko edan, hidratatu, festibalak luze direlako. Eta eskerrik asko etortzeagatik, Alai. Mila esker zuei. Jarraituko zaitugu eta ea hurrengo urtean B aldean edo dena den lekuan elkar ikusten dugun, bale? Eta egongo gara gero, eh? Claro, claro. Bai. Basoan ikusten gea. Aupa, Alai! Gaztea BBK Live jaialdian. Eta jende paseoa etengabea da. Batzuk altxa, beste batzuk eseri, parean jendearen hemengo saltsa ikusten, eta BBK Liveen kontzertu asko ospatuko dira gaur, atzeko artista hau zenra segituan izango da ordubete barru agertoki nagusian, hau da gure atzean dagoen agertoki totxo honetan, eta beste artista batzuk etortzen dira promo pixkat egitera, eta single berriak eta kanta berriak aurkeztera, eta okazio hau, BBK Liveen okazioa edo aukera hau aprobetxatzen dute single edo kanta berri hauek aurkezteko eta gurekin dira setean horietako bi, horietako batek joko du larunbatean, Bilbo hirian bertan, baina bere single berria aterako du bihar, eta gurekin dira Barri Bi eta Diego Ibáñez, Carolina Durante. Arratsaldeon, buenas tardes. Kaixo. Hola. Hey, ¿qué pasa? ¿Qué tal estamos? Muy bien. Bueno, estaba comentando que venís a promocionar una canción hoy día jueves. Tú, Barri Bi, tocas el sábado en Bilbo Centro. Sí, eso es. Pero hoy habéis venido a presentar una canción, un nuevo single que sale mañana, que hemos escuchado nosotros y es un pedazo temazo. El vídeo está ¿Os ha gustado? increíble, nos ha encantado. Muy guay. Vamos. Yo venía solo a disfrutar del festival y hace una semana me Te han liado, me Nos han liado. Nos han liado, nos han liado. Pero contando, nos han dicho que ibais a montar un ring. Han montado un ring, han montado un ring. Hemos nosotros. Hemos. El equipo. El equipo. Vale. ¿Y cuál era el concepto? El concepto pues es una pelea de boxeo y vamos allá a ver qué pasa. No sabemos si nos vamos a pegar o si simplemente vamos a cantar la canción y promocionarla. Ah, no ha pasado todavía esto, ¿no? No ha pasado, va a pasar ahora. Va a pasar. Va a pasar. Quien gana se queda con los derechos. Quien gana se queda con el BBK. Con el BBK. Con el BBK entero, entero. Y esto todo será nuestro. ¿Y esto dónde va a pasar? Porque habrá muchos oyentes que vendrán en un rato al Bilbao BBK Live. ¿Esto dónde lo vamos a poder ver? Pues enfrente del principal. El principal que... ¿Cómo se llama? El escenario principal de aquí, sí, Nagusia. El Nagusia, justo enfrente del Nagusia, sí. En cuanto acabe Sinova, estamos ahí presentándolo. Vale, la canción sale mañana, la estética y el rollo es una pelea entre los dos, vamos a decir. Básicamente, hay un poco hooliganesco. Sí, y tal. un poco hooligan. Y la canción es Barri Bi Coded, más bien, ¿no? Tú le das tu toque, Diego, pero la canción tira más al terreno de Barri B, podemos decir. Sí, pero es como así, es, Barri es como más rockera. De hecho, yo creo que sí. él pensó en nosotros, o sea, sí. por eso. Y cuando la hice dije, esto es puro Carolina Durante, en verdad. O sea, que es como la mezcla perfecta entre los dos, yo creo, y así surgió. ¿Y vosotros os conocíais de antes? ¿Teníais contacto? Nada. Yo sabía que existía, eso es lo único que sabes. Yo sí, yo era un pelín fan, ahora lo puedo decir, a mí me gustaban. Nah, yo le odiaba que flipas. El pavo, tío. Nah, era un pelín fan y... No, al hacer la canción, pues obviamente te acuerdas de la peña que está reventando en el panorama este del rock y justo les moló y pasó. Oye, ¿eras fan? ¿Y cuándo se lo dices? Porque tú le conoces a Diego una noche, digamos. Ah, no, ahora mismo, lo acabo de decir ahora mismo. Nunca le he dicho que era fan. No, le has dicho a Diego, soy tu fan. Es true fan, se sabía canciones de las primerísimas. Sí. De las primerísimas. Ya. Y tú además, siendo fan, ¿cómo ha sido trabajar con él y hacer una canción? Ultra fácil, la verdad. Yo estaba como el beat y ellos se adaptaron enseguida a todo, añadieron más instrumentación, más barras de Diego. Al final fue como todo mega fácil porque como que la canción tiene un aura de que muy carolina. No había que tocar demasiado. De hecho, yo les decía al resto del grupo, hostia, vamos a dejarlo más bien como está, no vamos a añadir mucho, tío, que ya esta canción ya funciona que flipas, ¿sabes? Oye, en tu caso, Diego, ya has estado aquí en el Bilbao BBK Live más veces, un par de veces creo con Carolina Durante. Este año vienes de espectador y vienes a ver algo en concreto, algo que te apetezca este año. Buah, pues yo hacía que no venía de espectador desde, pues a lo mejor desde 2017, porque ya en 2018 que montamos la banda y sacamos la primera canción, el primer festival que nos llamó fue el BBK. Y te entrevistamos ese año. Esa es. Sí, siempre nos habéis acogido con bastante cariño este Gaztea. Y nada, no he visto. Pues la verdad es que he venido un poco a ciegas con el cartel. Siempre hay cosas que me molan, así que me mola también llegar a un festival y como decir, bueno, a ver qué onda. Eso decíamos, que está guay también descubrir nuevos artistas, sobre todo siempre mucha gente viene para ver los cabezas de cartel, pero es verdad también que siempre hay artistas pequeños por descubrir y un festival también es un buen sitio para eso, ¿no? Para ver nuevos nombres y para que te sorprendan. Sí, y nos hemos enterado que en el caso de Barry B, que tú descubres nuevos artistas emergentes en tu propia casa. Sí, porque has compartido piso con Ralphie Chu, con Rusowsky. Exacto. ¿Actualmente sigues viviendo con ellos? Con Rus, vivo con Rus, Ralphie ya se fue y... Una de las claves de por qué la canción mola tanto y es porque aprendí a producir con ellos conjuntamente y al final pues como que aprendes a sacar brillo a esa parte de ser productor, no solo artista, y a, no sé, a hacer cosas un poco más innovadoras. Esa casa tiene que ser una locura, ¿no? ¿Qué tenéis en la nevera, por ejemplo? En la nevera no hay nada. Solo hay música. En la nevera hay corcheas y negras y blancas. ¿Y cuántos portátiles? La casa del desquicio, niño, madre mía. ¿Y cuántos portátiles en casa? ¿Instrumentos? Sí, hay 5 o 6 portátiles, hay sintetizadores. Es todo el rato, la verdad. ¿Y hacéis fiestas en vuestra casa, como los Javis y tal? Este no rollo? tantas, no tantas. Somos, no sé, las hacemos fuera para no mancharla, porque luego hay que recogerlo. ¿Sabes? Bueno, Barry B o Barry B? Como quieras. Vale, la verdad, Burgosekoa da bera, bere musika banda izan zuen bere garaian, bakarkako bidea hartu du, eta gainera oso ondo inguratuta esango dugu. Eta Barry B izango duzue larunbat honetan bertan, non eta San Miguel Arenal agertokian, Bilbon bertan, ze BBK Liveen Kobeta mendiko kontzertuez gain, hirian bertan kontzertu batzuk ere ospatzen dira. Eta Barry Bik doako kontzertua eskainiko du larun batean San Miguel Arenal agertoki horretan. Siendo de Burgos, ¿me has entendido algo? Que tocamos el sábado. Ah, eso es. Bueno, igual por cercanía es posible que te llegue algo. No, tenemos un poco de la diáspora. Tenemos un poco la brusquedad, ¿no? A la hora de eso ayuda ¿qué pasa? A entender algo, ¿sabes? ya. Que parece que te vas y no, en verdad estás tranquilo. Ba, gurekin Barry B, Barry D eta Diego Ibáñez Carolina Durante. Eskerrik asko, chicos, que vaya bien. Temazo mañana en todas las plataformas. Increíble, ¿eh? El vídeo también eskerrik mañana. asko. Eso es, eskerrik asko. Dale, vamos, vamos. Gaztea BBK Live jaialdia. Asko pasa dagoeneko, gonbidatu piloa pasa da hemendik, baina ze pasatzen da ikusentzuleekin, ze aurten lehen esan dudan Alainek, hemen gaudela justo festivaleko sarreran mundu guztia pasatzen den leku honetan bertan, eta mikrofonoa sartu beharko genuke jende hori ezagutzeko. Ze estiloko ikusentzuleak espero ditugun eta hori guztia. Eta mikrofono horrekin daukagu, nola ez? Nola ez? Cambra, Iraia Cambra, arratsaldeon. Nola ez ni bidali behar ninduzuten, nola ez, beti ni, beti bueno, ni. Iraia, esan dugu bai, artistak bai, ikusentzuleak ere bai, publikoa ere bai, baina ze gertatzen da, gerta litezkeen espero gabeko kontuekin, ze osteguna iritsi da. Bai. Iritsi zara zu festivalera eta Bai. ja zerbait pasa zaizu eta konta dezakegu gainera. Bai, konta dezakegu, beira, gauza izan da, Jon Ferrek esan didala, goazen saretarako gauza batzuk grabatzera, eta ni ba, pertsona ona bezala esan diot, ba, venga, ba, goazen. Eta deitu diguzu hemendik, esan dugu, ba, goazen korrika, hasi gara korrika, eta nola ez, erori egin naiz, dena zikindu naiz, dena daukat Erakutsi belarrez. kamera aurrean, Hori da. YouTubeko jendearentzat. Hau zikina daukat, hemen ere, gainera kolore susmagarria dauka, bai, azido puntua dauka horrek, Iraia. Baina hori da zorte onaren seinale eta jaialdia ondo hasiko duzunaren seinale. Hori da, bai, bueno. Txalo bero bat, Iraia. Txalo bero bat niretzat. Bueno, gertatzen diren gauzak, bai. Ez dago arazorik. Bueno, hor zaude jende artean eta Bai. goazen ja lehendabiziko, ba, Vibra hori jasotzera, ikusentzuleen energia hori ezagutu nahi dugulako, ze zerua nahiko lainotu daukagu, Bai. eta Bai. ea jendearen alaitasun horrekin konpentsatu dezakegun gaurko egun kakotx hartako gris hau, bale? Bale, norbait bilatzea nahi duzu? Venga, erronka bezala, ea Bueno, mikroa iristen den punturaino, eh? Kontuz, Barkatu, galdera batzuk, no, ba ez. Bale, segi, segi. Segiko dugu bai, jendea ea Hombre, etortzen claro, den. hemen norbait topatzea ez da zaila, jende asko dago. Barkatu. Ez dakit euskaldunen bat izango dugun, euskaldunen Uste dut bat. gauza gutxi izango dugula hemen euskalduna. Hala ere segiko dut bila, ea norbait dagoen. Barkatu. Barkatu, galdera batzuk. Bakizu zer gertatzen den, denak ignoratu egiten didatela. Claro, hau, pareta bezala. Zuzenean bilatzea ez da Begira, erresa. mutiko honek hitz egiteko gogoa Bai. Barkatu, galdera batzuk. No, en Ah, ez? castellano pues se puede también, ¿eh? Sí, Claro, sí, sí, se puede, etorri claro. zait, noski, Begira, ya badaukagu bat. Ale, ale. ¿Qué tal estás? ¿Cómo te llamas? Paloma. ¿De dónde venís? De Londres. ¿De Londres Guau. venís? Guau, O desde sea, ¿de dónde vengo de nacimiento? De México. Ah, vale. Vives en Londres, entiendo, ¿no? Vale. ¿Y cómo ha sido? ¿De qué acabáis aquí? Porque vengo a ver a Parcels. Ah, Parcels vale. taldea. Y Jungle no, ¿no? ¿A quién, perdón? O sea, hay otros grupos también de... Sí, también hay otros, pero Bai. principalmente. Principalmente por eso has venido, has pagado para ver... Sí. Qué guay. Ikusten gabiltza bere Lucas ikusten dugu Bai. hor urrutian zaudetela, oso urrutian. Bai. Eta berak kolore more deigarri bat erabaki du. Bai. Ze, claro, festivaleko lookak aztertzea ezinbestekoa da eta zuk Iraia nola deskriba zenezake berak jantzita daraman rollo hori. Bai. Ba, me están hablando sobre cómo vas vestida, que vas vestida. Mira, diría, dabilela jantzita, atzo ikusi genuen Katy Perryren, gaur ni ere hola nator, Katy Perryren diskaren portada, bai dator pixka bat neoi kolore horiekin, eta esango nuke oso ondo jantzita datorrela Bera flipatzen festival dago, eh. baterako. Ikaragarria Bai. Katy Perryren influentzia, eh? Bera, Bai, esango bera nuke. ja pozik doa etxera hau entzun da Katy Perryren Bueno, antza duela entzun Estamos duelako. diciendo, ayer Katy Perry sacó la nueva portada de su disco. No, pero no estamos con Katy Perry porque está con un misógino, no. Ay, bueno. Ah, begira. Begira. Pues, orduan berra ez zaio hainbeste gustatuko konparazio Arrazoia hori. dauka, arrazoi pixka dauka. Bai. Compáreme con otro. Bueno, vale. Está bien, es guapa. Está Está bien, pero bueno, decimos que vienes muy guapa, muy bien para el festival, así que Bueno, ba, pásalo genial. txalo bero bat Palomari, gainera ideiak oso garbi dituelako, eta arrazoia dauka, eh? joan da. Katy Perry eta bere Bai, agur, produktore horren agur. arteko kontu horrekin. Bai. Bueno, Iraia, utziko dugu hor asuntoa, saiatuko gara geroxeago beste batzuk eta Harrapatzen. Arrantzatzen Bai, saiatuko gara. saiatuko naiz, hemendik geratuko Ez naiz. da erreza ze jendea zuzenean eszenatoki nagusira doa, eh? Ez dakit Bai, zer datorren joazen orain. direkto hortxe, bai. Ah, zen zenra etorriko da hemendik gutxira igual. Ah, bueno, Aizu, geratzen da. hemendik ez geratu, etortzen zaitez gure setera, ze setean Ah, bale, gonbidatu daukagu. oraintxe ba. Claro. Eta kolaboratzaile daukagu gurekin, ze gurekin da Hemen jar zaitez, faborez. Ah, bale. Ah, gurekin da, etorri, gure txiki, Berezi etorri. Fernandez, Berezi, arratsaldeon. Hola, arrastion. Patxuru, patxuru. Aurreko urtean Berezi gurekin izan zen saioa egiten eta aurten ezin zenuen hutsik egin bere. Eta hor egon da Iraia, ba, publikoko jendea begiratzen, jende nahiko soso xamarra Bai. gaurkoz momentuz. Osteguna da, eh? Hori. Oraindik jendea hotz dago Nik uste dut baietz. Baina alain ondo dago igual, nahiz eta jendea ez egon hitz egiteko moduan, ondo dago jendearen itxura aztertzea, Bai, ez da? eta hau baino leku hoberik jendearen itxura harrapatzeko, ez? Eta, Ba, eta hemen ikusten gauz joateko. pasareleoan. Zure kasuan perfecto. merezi, ze etorri zara baita Katy Perryren disko berrian inspiratuta edo? Ez, zu ez. lagun kortea Vale, vale. Iraia. Bueno, ez, ni gaur etorri naiz lasai, tranquilita, ikusi dute beroa egin behar zauela, eta esan dut, tiranteak ez Freski, dakit zer. freski. Hori da. Menos bueno, es más. Ezagutu ditzagun aurtengo tribu urbanoak. Bai. Mundu hau asko gustatzen zaigulako eta Bai. aurten ere tribu urbano asko topa genitzake bertaratutako ba, pertsona hauen artean. Bai, guk aurretik ja kartela ikusita, zala apur bat plus 40 esango gu, beste behin. Bai, krema bezala. Espero ginuen tribu urbano batzuk. Eta badauz, ez dugu eroan sorpresarik, baina beste batzuk be bai topau dugu. Berriak. Bai, bueno, hasiko gara lehenengoagaz direla giriek. Beida, horiek, Esango hor daude zaizkigu. buiaka daudenak buiaka, Igual- horiek dira. Entzun daitezke atzetik Bai, buiaka. Bai. Festival honen ehuneko 70 esango gu. Bai. Bueno, looket aldetik, igirten jakie gu baino festival gaudekiezela lepoan. Zegaitik, gu garelako paletonak. Bai. Ez, gu goaz urtean festival batera eta dana ipintzen dugu. Hori da. Coachella, ez dakit zer, brillanteak, tal, fluorrak hemen ez, eh? Hauek ez. Jentea doa loi, doa Decathloneko erropak asko, Bai, ez? bai, arropa tekniko asko, egia da. Bai, Baina horiek igual eta izango dira komodo. kanpinetik datoztelako edo ez? Bai, behar eta, bada, ja, eh? eta ez tekilako inor, osea, Hala ere- ez da hori engainau behar, Bai, ya hala está. ere nik Bilbo hirian bertan ikusi ditut horrelako asko, hola, look nahiko, ez dut esango narrats batekin. Zarrapastroso. Bai, zarrapastroso. Narrastiak, bai, bale. pixka bat, narrastiak. Bale, beste kolektibo bat. Massive Attacken fanak, ez? Honek dire 80eko hamarkadan kontzertutara joaten zan jente, osea, azkenengoz joan ziren 1989en. Hori da. Bilboko Plaza Toro zanera, eta oin etorri direna Massive Attack ikusten. Aizu begira, justo Ilaski topatu dugu lehen, Ilaski Serrano, etorri zaigu kaso egitera, eta Bai. Ilaskik esan digu Massive Attack taldea ikustera joan zela, ba, berarekin zijoan lagun horrekin duela. 20 urte edo 20 urte edo bai. horrela, eta beste behin lagun horrekin datorrela Massive Attack ikustera eta oroitzapen horiek desblokeatzera, Bai, pixkat beraz. zikloa ixtera ere Bai. igual, Bai. ez? Hala nola Publiko mota hori da. Bai, baina Ilaski gara bero beste kolektibo baten, gero esango gun beste baten be bai, Ah, bai. mira. Bai. Asko ditugu. Komentatu dugu, tribu urbana hau, ze izango zan, ez? Eta Ibonek egin dau, esan dau esaldi bat nahiko akuratua dala, eurofan heteroak direla. Perfila hori da. Osea, Eurovision Ehuneko ehunean. jendea, ba hori baina heteroetan. Heteroan. Vale. Gero, oraintxe bertan aukin dugu hemen Jimena Amarillo, bollerak. Bueno, gaur bereziki Jimena Amarillo ikustera, eh? Bai, Osea, ez dakit ostiral eta larun batean nola egongo den bolleren asuntoa, Ondo, baina gaur dago full. Hori, bihar desagertu egingo dira? Bihar ez dago egongo bollerarik Kobetamendi BBK Egongo dira, egongo dira. Bonoa erosi dute bollerek. Oin, gauze batena konturatu nez. Aldi berean dekoguz, Jimena Amarillo eta Sofia Kourtesis. Bollerak ataka Go, lesbians, go. Ataka larrian egongo dire, aukeratu beharko daurie. Bale, beste kolektibo bat, lehen aurreratu duguna, ETB-ko langileak. Ah, bai. Baina, gu sartzen gara hor. Laster. Ez, baina- Ondino ez gauz hor, baina sartuko Fuertea, gara. sartu gara, Kobetamendin, BBK Liveko leku hontara, eta besterik ez zegoen. EITB-ko gaur eguneko langileak, irratikoak, produkziokoak, jefeak. Bai. Nik gutxienez bi elemento komun topetan doaz jenten artean direla. Antijuek marka, Polaroid, Ray-Ban, estilo horretakoak, klasikoak, korte klasiko, eta sobrekamisa. Batez be gizonetan. Sobrekamisa ikusi dut nik bat baino gehiago, eh? Celio, Massimo Dutti, Bai. Zara... Te da sobrekamisa ETB-ko langileak, ez? Osea, nik uste dut eta batez be gizonak ikusi dugu, emakumeak gutxi, ez da? Emakume gutxi, egia da. Gizonezko asko. Behintzat garbi geratu da, despliegea badagoela EITB-ren aldetik, Bilbao BBK Liven, ez? Bai, bueno. Txalo bero bat EITB-rentzat. ikusi. Eta azkena dire gonbidatuak, ez? Zelan aiztu. Osea, jentea ikusten jakona arpegien inbitauta dauela. Ah, ez dutela beraiek ordaindu sarrera, bale, nun ulertzen. Normalean diren mozkorren dauenak, ze, claro, ez da ordaindu sarrera, orduen, girl math, Claro, ez da inori, Eta zerbait egin behar da jaialdian, claro. Bueno, horiek gaur denbora gutxian detektatu ditugun tribu urbanoak, ze iritsi gara arratsaldean eta lehendabiziko eguna da. Bihar igual beste garapen bat izan dezake honek, baldin eta ze artista bertaratzen den, hau da, artista bakoitzak bere tribua ere ekar dezakeelako. Ta, gauza bat ahaztu eta umeak, pilo bat, familiak. Bai, han ez fijatu hortan. Eh? Bai, nik pilo bat ikusi ditut. Claro, baina Bai. kartela, eske, claro, komentatu dugun Claro. hasieran. Nik entzun dut amama bat. Amama! Oh. Atera kontuak. Berezi Fernandez, eskerrik asko. Zuori. Bara, bere! Gaztea BBK Live jaialdia. Gara, saio hauek egiten gaur, bihar eta etzi 3 egunez gaztearentzat irratian eta baita YouTube bidez gaztearen YouTube kanalean sartuta hortxe duzuelako seinale ikusgai. Bueno, gaur jendetza pasada hemendik. Ikaragarria. Eta biharkoan beste hainbeste, biharko saiorako ere, gauza asko ditugulako aurreikusita, gonbidatu asko izango ditugu eta bihar ere ezin duzue galdu arratsaldeko 7etan zabalduko dugun saioa. Hala ere, alain gaurko gaua ere luze doa eta gaur ere gauza asko ikusiko ditugu, ze badakizue hemen asuntoa oso berandu amaitzen dela. Bai, nik esan beharra daukat, maitemindu egin naizela Jimena Amarillotaz, osea, iruditu zait, maravilla bat pertsona bezala, eta bere kontzertua ikusteko gogoz nago, baina claro, egia da, gaur, Massive Attack, Los Planetas bezalako talde mitikoak ikusiko ditugula, The Prodigy, eta askotan hasten gara D J-etaz, baina D J-ak, behin ja gaua sartuta, ikaragarriak izaten dira, eta gero basoa gunea, nik uste dut urtero urtero zapaldu behar dugun gune horietako bat dela, eta urtetik urtera gehiago gustatzen zaigun zonaldea dela. Azalduko dugu oso ondo bihar eta etzi zer den basoaren kontu hori, ze igual azkar aipatu dugu eta bere denbora eskatzen du horrek ere, beraz, Bai, nik gainera ezagutzeko gogoa daukat, ze asko hitz egin daze basoari buruz, beraz ikusteko gogoa daukat eta bizitzeko ere. Zer moduz lehenengo eguna, Iraia? Oso ondo, nahiko kaos. Hemen ordubete, han 3 ordutan egiten duguna hemen ordubeten egin dugu, beraz, Claro, hori da. nahiko azkar doa dena, baina bueno, ederki. Bihar hobeto. Ba, bihar itzuliko gara arratsaldeko 7etan irratian eta baita YouTubeen ere saio berezi honekin eta bihar ere gonbidatu zerrenda ikaragarri batekin. Alain Perez, Bihar arte. Iraia Cambra, Aio, aio. ni Ibon, bihar arte, aio ondo pasa. Agur. Eta gaur gauean, ordu bietan beste artista hau izango duzue zuzenean, Shy Girl, dantzarako aitzakia bat gehiago emanez.